Kristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beniz zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna bihurturatuak salbatzera bidania, erroke jauna. Egin dezagun otoitu. Hoi jainko, pekatarientzat errukia zera, eta zure santuentzat zoriona. Hotuzua zure santutzariaren gorpuari, izabidez lur erotera goazen honetan, egizuaren parte duen zure aukeratuekin zeruko zorionean, eta bizitza honetako heriotza lokarietatik askatuta, emaiozu zure aurpegiaren aurrera ekartzea, iztuera egunean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta gare bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Juan apostoluaren lehenengo itunetik. Zenide maiteok. Guk badakigu heriotzatik bizira aldatu garela, eta hori zenideak maite ditugulako. Maite ez duenak heriotzan jarraitzen du. Bere zenidea gorroto duena giza hitzaile da, eta badakizue giza hitzaileak ez duela beregan betiko biziak. Honetan ezagutu dugu zer den maitasuna. Kristok bere bizia gure alde ematean. Guk ere, geure bizia eman behar dugu zenideen alde. Jaunak ezak. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Eguerdian, ilundu egin zuen lurrira osoan hirurak arte. Hiruretan, Jesusek oio handiz esan zuen,
Eloi, Eloi, lema sabaktani, hau da, ene jainko, zergatik utzi nauzu. Hau entzutean, han zeuden batzuk esan zuten, Eliasi deika ari duk. Orduan batek, laizterka joan, belaki bat ozpinetan guzti, eta kainabera bati muturrean erantsiz, edatera eman zion esanez. Egon, ea datorkion Elias gurutzetik jaistera. Baina Jesusek, deiadar handia eginez, azken arnasa eman zuen. Orduan, santutegitu goiala erdi urratu zen, goitik beheraino. Aurrean zegoen erromatar egunkariak nola hil zen ikustean esan zuen. Benetan jainkoaren semea zen gizon hau, jaunak esana. Heriotza gauza jakina da, gauza ziertoa, denok dakigu, lehen edo berandugo hilko gerala. Beste gauzetan ez da errez izango, danak ados jartzea, danak de acuerdo egotea, baina hortan denok badakigu, lehen edo berandugo mundu hontako gure ibilbidea bukatuko dela. Ez dakigu noiz gertatuko den, ze adin daukagula, zein tokitan, zein izango den modua, baina badakigu modu batera edo bestera mundu hontatik alde egingo degula. Heriotza, aldi berean, beti errealitate garratza da, errealitate gogorra da. Horregatik askotan beste aldera begira bezala, bizitzea nahi izaten dugu. Ulertzekoa da eta ez dugu egun osoan jakina heriotza pentsamenduan daukagula bizidea, baina adi berean ere gertutik heriotzen bat tokatzen zaigularik, orduan horrek berriz ere pentsarazten dugu gure izatea nolakoa den. Eta errealitatea ezagutzea, errealitatea kontutan edukitzea guretzako beti mesedegarria da, beharrezkoa da, egiak beti laguntzen baitigu. Eta, hain zuzen ere, Jesusek nahi izan du kristauentzako beti heriotzako momentuan halako itxaropen sakon bat beti eduki dezakela. Naiz eta mina, tristura, momentu gogorrak pasatu, baina ez daitez ere izan itxaropen eta lekoak. Hori da Jesusek nahi duena, transmititu nahi diguna, itxaropena, esperantza. Alde batetik, gu ezkerara bakarra materia hutsa. Heriotzak ez duela azkeneko hitza. Pertsona ez dela suntsitzen, desagertzen heriotzarekin, baizik eta bere bizia aldatzen dela. Hori da lehenengo errealitatea gogoan eduki behar duguna. Eta gauza kuriosoa da, mundu hontako kultura eta erlijio guztietan, historian zehar egotu diren eta dauden guztietan, haien artean inongo traturik eduki ez dutenetan ere, denetan gogoan hartzen da errealitate hau. Heriotzaren ondoren badagoela bizia, modu ezberdinetan adierazten da, baina denetan gogoan hartzen da errealitate hau. Eta guri kristauoi Jesusek honekin batera, heriotzaren ondorengo bizia kontutan edukitzearekin batera, erakusten digu jangoikoa ona dela, jangoikoa errokitsua dela, jangoikoak betiereko zoriontasuna eman nahi digula, eta gainera gizon egindala eta guregatik bizia ematera etorri dela. Horregatik, Jesus gurutzean ikusita, kristauak itxaropen sakorra eduki behar du, zenbateraino maite izan duen jangoikoak.
egin gaitu maite gaituelako. Bere bizia sufrituz eman du guk uler dezagun zenbateraino maite gaituen. Eta gainera esaten digu errokitsua dela, gutako bakoitza gertukoa sentitzen gaituela eta denoi betiereko zoriontasuna eman nahi digula. Horregatik, heriotzako momentuan, kristauak itxaropen sakon hori eduki behar du bere bihotzean. Gaurkoan, Bautista gure senidea despeditzera hemen elkartu bera, Jangoikoari bere alde errebutuz. Horako moduan hilda, batean, inor espero ez zuela, eta eskatzen diegu Jangoiko onari berak hartu dezala bere besoen artean. Bere biziontan egindako lan guztiak, bere biziontan sortutako familiak, bere biziontan kargoan eta egin dituen lan guzti horiek saritu ditzala. Bere maitasunezko obra guztiak Jangoikoak horiei batez ere erreparatzen baitien. Eta eskatzen diegu bere fedea, bere maitasuna, bere itxaropena gogoan izan ditzala eta goiko zeru hartan har dezala. Handik berak gure arte egin dezala. Asko dezake
Senideok, egin dezagun guztiok batean eliza osarko paria jakoikoari eskaintzerakoan. Agar zaitez jauna, bautista zure sarritzariaren alde, eta egizu bero bezat eskaintzen dizugu bake oparien bidez, pekatu kutsurik edo akarkeriaz egindako gutxik begitu bazaio, garbi eta bana dakiola Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin.
gaitza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarritzari onartu dituzulako, eta apagik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin behitzala. Gogoan izan zuna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun osoa, Francisco gure eta santorekin, Francisco gure artearekin, eta bizizan guztiekin batean. Gogoan izan zuna Kristoren txaropenean, diren gure eskubidea, notizta eta gure guztiak, horretzazu zeure horpegiaren hartu. Errukintzak ez dugu arren, guzti horretiko bizitza egitzi dezagun. Hauikaren hau Maria Doakoarekin, erentzena, Jose Santuarekin, Apostolu Santuarekin, San Miguelekin, eta gizan guztietan edizte izan diren Santuarekin. Haikin batean gara ez izan. Jesukristo zure semearen dinan. Honen bitartez, honen eta honetan, zure aita jamoikoa guztiorek, Espiritu Santuarekin batean, ospela aintzat guztia, gizan eta gizati guztietan. Sareatzaileak agindu eta erakutsiak jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai duzu bakea gure egunotan, zure errukiaren esker pekakutik garbi bizi gaitezen eta eskualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Zure zure ospeta indara, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zure sanaba apostoluen bakea uzten dizuet, nere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honean etorri guztioi. Familiari, gure esamen hauetan laguntzera, gure senideari azken agurra egitera, eta jangoikoari harenari garen bidea laguntzera. Bere aldeko bigarren meza, bihar 8 izango dugu, igandez 11etako mezetan. Eta orain, kanpo santu aldera iriki aurretik, azken arrestu osoa egin bezala. Gure aita Jainkoa guztiena zure dutz egiten dizugu mundu hontatik banzaigun Krista zure sarbitzailearentzat, sakrifizioaren bidez garbiturik eta pekatutik askaturik, iritsi bezala piztueraren betiko zorionak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bereka zaitzatela jainko guztialduna gaitak eta semiak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren batean.